Kaixo, gaurkoan tresna izugarri erabilgarri bat deszifratuko dugu, kalkulu orriak. Inoiz sentitu alzara zenbaki zerrenda edo datuetan hitota? Tira, bada tresna bat horretarako. Kalkulu orria deitzen zaio. Funtzean, datuak tauletan kudeatzen laguntzen dizun programa bat da. Ondo, goazen barrura. Bere funtzean, kalkulu orri bat zareta adimentzu bat baino ez da. Zutabez, hilarez eta bien arteko laukitxoez osatzen da. Horeiei galaxia deitzen zaie. Hori da, zer den, baina goazen zergatikera. Zergatik erabili beharko zenukela bat? Sinestezina da zein moldakorra den. Notak zerraitzeko, proiektuak kudeatzeko, edo baita aurrekontu bat egiteko ere. Ulertzeko modurik onena martxan ikustea da. Beraz, sortu dezagun noten arraitzaile simple bat. Taula utz batetik abiatuko gara. Zutabei, ikasgaia eta nota izenak emango dizkiegu. Ondoren, ikasgaiak gehituko ditugu. Matematika, historia eta zientziak. Orain, notak sartuko ditugu. 9 bat, 6 bat eta 7 bat. Oso erraza. Orduan, zein da gure batez bestekoa? Kalkulagailua atera genezake edo orriaren superboterea erabili. Hemen hasten da magia. Formula bat erabiliko dugu. Formulak agindu bereziak bezalakoak dira. Kalkulu orriari lana zuregatik egiteko esaten diotenak. Batez bestekoaren formula idatzi eta gure noten galaxiak hautatu besterik ez du egin behar. Eta kito, orriak berehala kalkulatzen du batez bestekoa, eskuz ez ere egin gabe. Baina orain dator honena. Honen gauzarik interesgarriena da zein dinamikoa den. Imaginatu historiako azterketa berriz egin dugula. Eta nota 6tik 8 aldatu dugula. Begira batez bestekoa, automatikoki eguneratu da. Hauxe da kalkulu horrien benetako indarra. Beraz, gakoa hauxe da. Datuak antolatu, kalkuluak automatizatu eta denbora pila bat aurreztu. Orain sekretua ezagutzen duzu, zein arazo edo proiektu simplifikatuka zenituzkezuk tresna honekin.